Zergaitik hori izaten da alardei buruz mintzatzen geranean sortzen den galdera bat, zergaitik sortu zen halako gatazka bortitza, zergaitik luzatu da horren beste, zergaitik dago gaur egun oraindik konpontzeko. Galdera horien inguruko hausnarketa batzuk biltzen ditu besteak beste liburu honek, eta horretarako batez ere Irun eta Hondarribiko herritarrengana jo du, alarde parekidearen alde lehen lerroan jardun dutenena, baina baita bestelako sentsibilidadeetan daudenengana ere, eta galderak erantzun behar direnez, adituengana ere bai antropologoak, soziologoak, historiagileak, haiek ere badute tokia galdera horien inguruan sortzen diren hausnarketa batzuk arilkatzeko. Liburuak 6 atal ditu. Lehenengo atalean kontatu nahi izan dugu gatazkaren kronika, zer gertatu den. Bildu ditugu testigantza batzuk aldarri parekiden aldekoek jasandako indarkeriaren inguruan. Eta hortikan aurrera saiatu gara gatazka hau hainbat ikuspegitatik aztertzen, bai ikuspegi antropologiko soziologikotik, zer dagoen gatazka honen sakontasunaren atzean, zenbat harimutur dituen, bai ikuspegi juridikotik, baita ere ikuspegi politikoetatik edo instituzioen ikuspegitik, bizikidetzari ere erreparatu diogu, nolakoa den gaur egun gatazka honek herrietan daukan inpaktua, eta azkenik konponbideari begiratu nahi izan diogu, eta saiatu gara ahalik eta ekarpen eraikitzaileena egiten.